Kaixo nire supertxiki maiteak, zer moduz gaude superfamilia, ziur nago zuen botereak, azten eta azten, entrenatzen. Gaurkoan, gorputzari buruz arituko gea. Zer da gorputza? Makina perfektua. Zeintzu dira bere beharrak? Arnastea, mugitzea, jatea, lo egitea, ugaltzea. Makina perfektua da, polilla, ez berdina denona. Eta hala ere lagundu behar diegu ongi funtzionatzen. Osasuntsu mantendu behar dugu bai fisikoki eta mentalki. Aurrera superfamilia eta aurrera gure supertxikiak. Supertxikien lehenengo liburuan, Platonek dioenez, gorputza zalgurdi bat bezala da. Gu gera gidariak, zaldiak heltzen dituen sokak pentsamenduak dira eta zaldiak gure emozioak. Badakizu gorputzak zentzumenen bidez, informazio guztia jasotzeko balio digula. Pentsamendu bat dugun bakoitzean, garunak martxan jartzen ditu sustantzia kimiko batzuk gorputzean. Beraz, pentsamendu txarrak edukizkeo, zer erreakzionatuko du gorputzak? Baita ere, gorputzak mezu horiek, garunaren mezu horiek martxan jarriko ditu. Orduan, mezu negatiboak zer ekarriko dute? Erantzun negatiboak, pentsamendu txarrak, estresa sortuko du gorputzean. Adibidez, zure seme edo alabak mugikorra eraman du eskolara baimenik gabe. Bapatean eskolatik deitzen dizute berri txarra emanez. Eta zu lanetik etxera zoazen bide hortan jada bidetik zure seme edo alaba ito duzu pentsamendu eta sentimenduekin, ezta? Errabiarekin edo haserrearekin, bai? Arazorik ez dago kasu horretan momentuko sentimenduak direlako. Baina zeintzu dira kaltegarriak? Gurekin denbora asko eramaten duten sentimendu negatiboak. Haserreak, tristeziak, amorruak, inbiriak, eta horrelako gauzak jada errepikapen askoren ondorioz gure izaeraren parte bilakatu diren horiek. Agian duela urte batzuk edo duela denboratxo bat zerbait nahiko fuertea edo txarra pasa zaizu eta sentimendu horiek hor dituzu barruan itxatxita eta edozein gauza gertatzen zaizula, segituan berpizten dira sentimendu horiek. Ez dakit, baita ere izan daitezke beti ere errepikatu dizkizutenak, oso pazientzia gutxi daukazu, oso alperrazea, azkarregi egiten dituzu gauzak, eta hortxe gelditu dira hor gordeta. Psikologiak dioenez, 35 urte betetzen ditugunean jada, gure garuna programaz josia dago 85% batean. Hau da, errepikatu diren programaz josita gaude. Kasu honetan, gorputzak agintzen du eta alderatziz izan beharko luke. Subkontziente horretan dauzkagun programek eragiten dituzten sentimendu eta pentsamendu horiek aldatu daitezke. Hori da berri ona. Zein da irten bidea? Programa berriak sartu behar dizkiegula gure garun izkutuari, subkontzienteari. Eta nola egiten da hori? Txarrak sartu ziren bezala.
errepikatuz eta errepikatuz, sinistuz eta sinistuz. Beraz, aukeratuko dugu programa berri bat, demagun aukeratzen dugula. Asko balio dut, eta errepikatu egunero eta sinistu ezazu. Horrela berriro programatuko dugu eta automatikoki asko balioko dugula pentsatuko dugu. Zer iruditzen zaizu? Animatu zaitezuk ere hemen behan ezarri nahi duzun programa baten esaldia idazten. Oso politak dira eta oso baliogarriak. Oso gustora irakurriko ditut. Animatzen zea? Seguru baietz, aurrera superfamilia eta aurrera gure supertxikiak.